Bueno, bideo honetan, teorian ikusitakoaren adibide garatuko dugu, hortaz, funtzio bloke bat edo programa bat funtzio batean nola sortzen den TIA portalen ikusiko dugu. Adibide gisa, hasierako oinarrizko programaketan erabilitako grafetare garatuko dugu. Hori egiteko lehenengo pausua, funtzio bat sortzeko, bloko berri bat, eta hemen FB blokea edo funtzio bloke bat aukeratuko dugu, COP lenguaian, eta adibidez, adibidea bi izendatuko dugu. Vale. Blokea sortuta, orain, sortu behar ditugu gure funtzioaren aldagaiak. Gure oinarrizko programan bezala, sarrerak S1, S2 eta S3 dauzkagu, guztiak booleanoak, irteerak A eta B izango dira, eta memoria bezala, etapa 0, etapa 1 eta etapa 2 izango ditugu, guztiak booleanoak, bai? Hori eginda, gogoratu grafet batetik kopera pasatzeko pausuak zintzu diren, lehenengo pausua, zenbat etapa dauden, hori izan behar da, set reset, sartu beharreko set reset blokeen kopurua. 3 etapa dauzkagunez, E0, E1, E2, 3 bloke sartuko ditugu. Guztiak, set reset, eta hirugarrena, set reset. Dale, blokeak sartuta, etapak sartu behar, ikusi orain ja aldagaiak etiketa moreak ez daukatela, aldagaiek urdinak dira eta hashtag edo almodia badakatela hasieran. Hori izan nahi du aldagai lokala edo funtzio baten aldagaiak direla. E1 eta E2. Grafetetik kopera pasatzeko bigarren pausua da bloke bakoitzak nola itzaltzen den erantzutea. Bagenekien E0, E1 etaparekin itzaltzen dela, E1 bigarren etaparekin edo bigarren etapa pizten denean itxaliko dela, eta E2 itzaltzen da E1ekin. Gogoratu, zuzenean izena edo baita kontaktua sartu dezakegula. Hemen E0 aukeratuta. Vale. Eta bigarren modua zen, etapa bakoitzak nola pizten den ikusi. Etapa 0 pizten da, etapa 2 eta S1 pizten direnean, etapa 2 eta S1 piztuta, etapa 0 pizten da. Etapa 1 noiz pizten da? Etapa 1 eta S2 pizten denean. Etapa 1 eta S2 pizten denean. Eta etapa 2 pizten da. Etapa 1 eta S3 pizten direnean. Etapa 1 eta S3 pizten direnean. Ados. Gertzen zaigun azkenengo pausua irteerak dira. Etapa batean A pizten zen, A irteera, motorra edo argia edo dena delakoa, eta etapa 2 A edo B. Vale? Irteerak hola jarri dezakegu funtzio baten, edo orain arte ikusi dugun moduan, A irteera, pizten da A
etapa 0 edo, etapa bat edo etapa bi pizten direnean, eta B etapa bi pizten denean. B eta hau da etapa bi. Vale? Hau izango zen modu bat, eta hemen goian bestea. Bai? Hemen jartzen dugu lehen kendutakoa, bi aukerak ikusteko, bat edo bestea erabiliko dugu. Vale, geratzen zaigun azkenengo pausua, first scan jartzea, bai? First scan hori non egongo zen? Hemen sartuta, horretarako gogoratu aktibatu behar dugula, edo aktibatuta egon beharko zela. Ez dit kasurik egin, paraleloan jartzen dut. Eta agertzen behar, aktibatu behar du, gogoratu, proiektuaren karpetan, eskubiko botoia, propietateak, eta markas de sistema y ciclo aukera bilatu, aktibatu eta erabili. Hortaz, markas de sistema y ciclo, gu nahi dugu first scan, hemen goian, aktibatu, ikusi memorian m1.0 hasten dela, aceptar, eta hemen first scan erabili lehenengo etapa pizteko. Bai? Eta honekin izango genuke zure funtzioa sortuta. Nola deklaratu? Mainera goaz, eta mainean egin beharreko gauza bakarra, gure funtzioa arrastro edo mainetik gure funtzioari deitu. Adibidea bi izeneko DBA edo datu blokea sortuko du funtzio honek, zergatik F batek memoria behar duelako, hortaz apuntatzeko bere kuadernotxoa behar du, edo portalen izendutako DBA behar du. Bai? Hemen aldagai globalak sartuko genituzke, horretarako aldagai globalak sartu behar ditugu, sarrerak S1, S2 eta S3, I 1.0, S2 eta S3, sarrerak irteerak A eta B. Q6.0 eta Q6.1. Orain hemen S bat sartzen dugu, S2 sartzen dugu, eta S3 sartzen dugu. Eta hemen sartuko nuke A irteera aldagaia, eta B, A, eta B. Bai? Orain, beste funtzio berdina programatu behar baldin badut bigarren makina batentzat, bakarrik bigarren aldi batez deitu behar dut funtzioa, adibidea bi DB batean idatziko du, lehenengoa DB honetan, bigarren honetan DB barra bat ean, bai? Hemen beste aldagai global batzuk sartu beharko nituzke, baina programa bakarrik ez dut errepikatu behar. Hemengo programa behin eginda, 1000 aldiz mainetik deitu dezaketu diezaiok. Beste aldagai global batzuk sortu behar ditut, orduan Ctrl C, Ctrl V, eta hemen
bigarren blokerako aldagai globalak, eta mainean S1, S1B, argi dago helbideak aldatu behar ditudala, ontsa bertan, S1, hiru, A, eta B. D, aldagaien helbideak aldatzen ditut, eta listo. Bat, bi, hiru, hau, lau, bost, bi, eta hemen ikusi puntu, eta horrela, argi eta garbi, bi programa, bi makina modu paraleloa egiten dutela, hau pizten bat, hau martxan jartzen bada, hau ez da martxan jarriko, eta holan sortzen ditut eta deklaratzen ditut funtzioak edo funtzio blokeak dira horretan.